zu nire balantza, zu nire pixua, zu nire aingura eta amua, zu nire neurria, nire ardaila, zu nire bakea, zu nire menia, zu nire gerra etengabea, zu nire oztopoa, zu nire orpoa, zu nire ordeka, nire oreka, zure nire zigorra eta fereka, zu nire bufada, zu nire bidaia, zu nire kristalezko saraia, zu nire gaua, nire itxaroa, zu nire marka eta desordua, zu nire sarobea, nire lotura, zu nire absurdoaren muga, zu nire harria, zu nire odeia, zu nirea, izan gabe. Joder, kaixo, Kaixo, Eugeni, Rosaldeon. zelan gabiz. Oso ondo, bustora, aspaldiko partez Donostira etorri gabe, eta ni hemen bizi izan nintzen bi urte. Bai, eta, asko maite dute hiri hau. Bai, polita da. Bai. Bilbo eta Gernika ere polita. Bilbo eta Gernika ere politak dira, bai, egia da. Desberdinak dira, Bilbon bizi naiz, auzo txiki batean bizi naiz Bilbon, eta egia zan, auzoko bizitza egiten duguan, baina ateratzen naiz gero Bilbo handi horretara, da, bai, polita da, eta paseo luzeak egiten ditu handik. Entzun dugu, zu nire poema. Bai. Olakia, ze polita. Gustatu zait, posten naiz, Jente asko esan dit, poema horregatik, Bai. Bai, nik ez nuen espero, idatzi nuen alako, zaten denez, bote prontoan, bai, tirakada batean, gero, noski, poemak zuzendu egin behar dira, eta ezta, eta gauza kendu, eta gauza jarri, baina idatzi nuen nahiko jarraian, eta horre sartu zen liburuan, eta gero jente askok aipatu dit poema hau, eta zuk ere bai. Malkotan mokatu nu. Agazkia bilalun. Bai, badakitu bai. Malkotan eta nire zerbait iriste bazai, iriste hemen dakago zer luze negu hau. Bai. Agitaratu duzu, liburu bakarra. Liburu bakarra, eta, behin kritiko batek izan zuen, poeta batzuk poesia idazteari uzten diotenean, hasi naizela ni poemak argitaratzen. Argitaratu zenik idatzi, aspaldi idazten nuen, gazteran idazten nuen, gero izan nuen bolada baten nuen askorik idazten, baina halako batan hasi nintzen pixkanaka, poema bat orain, handi beste bat zena, presa gabe eta asmo barruko korapiloak askatzeko, ez da? Bai. Eta orduan, hasi nintzen pilatzen, pixka batzuko lan erakusten hasi nintzen, blog batean, eta Xabier Mendiguren editoriak ikusi zituen, eta zan nuen zidan, galdetu zidan. Ez da kasu lan nire erakusteko moduko lan poema, sorta bat, ez da, eta zan nion neukala nahikorik. Baina lasai egoteko jarriko nintzela idaztera. Eta hor bai, 2017ko neguan, horre hasi nintzen serio, eta osoatu genuen liburu hau. Eta oso pozik, gauza on asko eman dizkit liburunek. Zein luzea negu hau, zerbait bat dauka, izenburuak berezki. Bai, badauka. Batetik errealista, zen negura izan zen, benetan luzea, hotza, euritsua. Baina gero baita ere nik uste dut hemen batetik erakusten duela, hau ez diot inori esan. Nik idazle beti izan dut. Baina, harengatik edo beste harengatik ez dute hastia edo denbora hartu idazteko. Eta niretzat liburuak gauza handia dira. Eta niretzat hau, liburu hau da negu baten bukaera, ezta? Eta udaberri baten hasiera. Hau da, publikatzea gauza handia izan da niretzat. Eta gero bestelako gauza batzuk ere badaude. Horregatik esaten du liburuak zegoen luzea izan den, baina bukatu da. Bukatu da, bai. Ni agapatu nuen, hori edo imaginatu nuen, hori bai. Gero badaude, bikote harremana, guraso izatearen, kezkak, zer izango dizut. Badaude, beste hainbat gai, negutasun hori adierazten dutenak, azken baten, baina, azkenean esaten du esperantzaz, azken udaberria izango dugu, aprobetxa dezagun, bizitza, eta poza, eta urtitua bai. Zer izan da zuretzat liburu hau argitaratzea?
Hasieran, bueno, bertigo pixka bat ematen zidan. Bai, bertigoa ez ezatearren beldurra. 57 urte ditut nik, bueno, liburu ateratzen zenean pixka gazteago nintzen. Bai, eskerrik asko, eskerrik asko, estimatzen. Baki guzuetan da izadela. Estimatzen dizut. Baina, a ber, argi eta garbi, nik liburu bat atera eta nuen gauza holan eskaz bat atera nahi nuen, bueno, dezente, balekoa zaten dana, ezta? Uste dut, bueno, lortu duala, lagunek eta irakurri duenak, izango da jentea gustatu ez zaiona, hori ere horrela da. Baina ni oso gustora geratu naiz, eta hori izan nire helburu nagusia. Niretzat, ateratzea liburu bat, pozik egongo nintzena nire buruarekin, eta gero, bidean, baten bat aurkitzen banuen, liburuko zikira poema bat gustoko zuena, adibidez zure kasuan zu nire, eta gustoko, horrekin ja nire burua asetzatzen dukan. Bueno, en este workshop, mirarlo la comedia gas. Ez, baina egia da, nik poema liburuetan, nik uste dut, batzutan aurkitzen dituzu poema liburu zoragarri batzuk, eta esaten duzu, zita amaitu dira, zera, baina niri ere gertatzen zait, eta enaiz oso zalea liburuak jarraian irakurtzekoak, igual gauean poema bat, edo lako zuta. Baina aurkitzen duzunean poema bat, benetan iristen zaitzuna, esatean, hemen dago nik sentitzen dudana, hemen dago nik bizi izan dudana, hori magikoa da, hori ikaragarri handia da. Eta nola irakurtzen duzun horaki bat, poema bat, eta hau ikusten duzu zure burua. Zure burua, eta ikusten duzu konplize bat, beste aldean, ikusten duzu, hau da, enago bakarrik, nik ere, badago munduan, agian, munduko beste puntan, edo, agian, beste garai batean, orain dela urteko idazle batek, idazti du zerbait niri bihotzera iritsi zaidana, hori gauza handia da. Eta, niri poema, ez asko bera, Bai. Sentibera zara. Eta baina, bueno, hori oso ondo dago. Zaina, zuk ere idazten duzu, dituzu poemak, eta oso politak. Bai. Zer kontatzen du zu nirek? Parkatu? Zu nire poemak irakurri duzu? Bai, irakurri ditut. Zer kontatzen du? Niko ikusten dut hor zure poematan, bueno, bai. Irakurri duzun poeman. Bai. Horretan, zer esan nahi dudan? Bai. Guzurra ematen badu ere, poema horretan, nik idatzi nuen nire bikotearekin haserre nengoen egun batean. Eta hor badago, poemak irakurri duan poema horretan, badago, bueno, nire balantza, nire orekatzen dut nagoena, eta aldi berean nire pixua ere bai. Batzutan ernegatzen nagoena, asarrarazten nagoena. Nik nire bikotekidea asarrarazten eta ernegatzen dudan moduan. Konturatzen zara, urteak joan ala, bikote harreman batean, bueno, dena ez dela ederra, dena ez dela erreza, badaukala asko ederretik eta badaukala asko samurretik, baina badituela, batez ere, bueno, gero seme alabak eta diteuzunean, eta bueno, gauza komplikatu dira. Orduan, bueno, halako ja urtetako elkarbizitza horretan, bueno, gertatzen dira, baserreak, eta hortik, eta maitasunetik, eta haserretik idatzitako poema bat. Eta beharrezkoa. Osagai horiek, aipatu dituzu. Lehengoan, entzun nion kantari bati, Birkite Alonso da, Birkit izeneko kontzertu batean, eta gauza oso polita esan zuen, kanta baten aurkezpenean, esan zuen, bueno, bikote harremanaz ari zen, ezta? Eta halako batean ikasi behar dugula, bestea izatetik gure bizitzetako ardatza, beste maite dugun personari, guk izan behar dugula gure bizitzetako ardatza. Eta bera izan gure laguna, gure kidea, gure laguntzailea, baina benetan, eta batzutan gazteak garenean edo bihurtzen dugu gure aurrean daukagun persona hori, igual ardatza, gure ardatza ez da. Eta, bueno, pixka bat oreka bilatu behar da. Zer luzean
liburua, bai, idatzi zenuen, elkarragitaletxearekin publikatu zenuen, baina Josibu Goikoetxeak kazetaritza ikasi zuen. bai. Ez, euskal filologia ikasen dut. Bai, ez, baina bada akats bat, ez da zure errua. Wikipedian jartzen du, irakurri nuen, baina entzin nuen, hortxe txiko dut. Behin liburu batean agertzen zen ni Azpeitiarra nintzela. Baina gauza polita dira horiek. Bueno, orain igual, behar bada, hau entzun da gero, igual batek aldatuko du, ez da? Baina bat, ganean, nire buruare batzutan idazletzat aurkeztea ere, liburu bakarra daukadanean argitaratuta. Bueno, espero dut, hau baino gehiago ateratzea. Bai, idazten ari naiz. Oso mantxo, Oso mantxo, oso astiro, baina ipuinak idazten ari. Oparituko dezuk. Baina noski baietz. Dana dela zu gogoraratu, Gogorarazi, zen ni oso dizkustatu. Bai, baina, bueno, ez daukate, oraindik ez daukate, honekin gertatu zitzaidan, oraindik ez daukat nahikoa liburu bat osatzeko. Orduan ni lasai nago, hemendik naiz biziko, ez da, hemendik ez da, beste lan batzuk egin behar dira bizitzeko. Orduan nago oso gustora, asko gozatzen zait, prosa idaztea, pila bat, nahi dute, ondo zertu, eta, niri gustatuko zaidan zerbait, eta azten naiz, eta gero barriro gusten dut, eta kakasarra dela pentsatzen dut, gero berriro handik egun batzutara irakurtzen dut, eta gustatzen zait, komplikatu da. Euskal filologia ikasten zenu, sekretua kontatuko dizut. Nire unibertsitateko sarbidea prestatzen ari epa batean maiatzan aurkezteko azterketara eta ere nahi dut euskal filologia ikasten. Ze ondo, euskal filologia. Sorte hon. Bai, oso, niri gustatzen zitzaidan, orain urteekin, niri literatura beti gustatu izan zait, Baina, eta orduan lehen hitzen, sintaxiak eta hitzen jatorriak eta ez hitzaizkidan gehiago gustatzen, batez ere literatura. Baina urteekin ikasi dut, hitzen mundu hori ere zoragarria dela. Orduan, Juan beti, karrera horretara begiak zabalik, burua zabalik, eta ez dakizu ze unetan, ze puntutan hartuko duzun zure gustuaz, gero imaginatzen dut, orain gauzak asko aldatu dira, baina aukeratu behar duzula edo literaturatik, edo hizkuntza fonetikatik, edo bestelakotik, edo, ondo, posten nahi zuetik. Eta kazetari lanak, nahiz eta kazetaria egin ditut. Ez eta betakako euskari bertiak baduzu zueta batetxoa aztelenego. Hori izan da, niretzat, kriston oparia. Batetik, asko nabilelako irakurtzen. Batzutan alferro naiz eta ematen du igual asko irakurri dela, baina ez da. Lehen asko irakurtzen, baina azken aldian nahi bestez. Eta honek eman etxe sortuk deitu zidan, faktorian egiteko kolaborazio txiki bat, poesiak irakurtzeko. Eta honek eman dit aukera, poeta pila bat ezagutzen genituenak, beti zabiltzalako bila, ez da, gauza. Gainera, izan behar dute poema batzuk, lehen entzunaldian, entzuleak jasoko dituenak, ez da. Poema batzukin, kostak egiten zaizu, ulertzea, edo gutxi gora bera hauekin egin behar duzuna da, lortu, orduen bilaketa lan polita dago. Eta egia esan, niretzat, marabila eta azalantzan nengoen, astelenetan poesia irakurtzea goizeko 10 erdietan, batzutzat ez da egite zena, baina benetan jentea oso gustora dago. Nuken dut bat eta gustatu zitzela musikarekin edo, baina idazle favorito batuko duza Xavier Lete. Xavier Lete da marabila bat, bai. Lete maiztea. Zepena. Eta bai, bere lana hor geratzen zaigu. Niretzat da, azken, euskal kulturaren zutabe, berpizkundeteko zutabetako bat, ez da? Haren kantak eta ikasi ditugunok, eta haren letrak, da, ni jartzen dut ni naiz diskoa, ez dakite zena? Ni naiz errekabezean
Eta bueno, kotxean jartzen dut, zera, eta da, mundu, unibertsoa zabaltzen da, ura entzuten. Ni bezalakoa pentsatzen duzu, zagatzen, leto jartzen dudanean, ima sentsazioa dakazu, zaudela bere isladan bakarrik berra, ez dagoela beste zer munduan. Beste zer munduan, ez dago, zera. Sartzen zaizu, oso modu, ez dut ezango gogorrean, baina bai, barruraino sartzen da, ezta? Oso barrura sartzen da. Orduan, lete da, behar bada, entzun zen duen, baina orain ikasturte honetan nabil, liburuen poematxoak zertzen, eta igual zor diot leteri beste tarte bat. Igual aurten egingo dut. Ganera, urte burrena izan da aurten, eta uste dut leteren beste saiotxo bat egingo da. Ni irakurri dut egun zentzeko. Eusku izostua. Horra. Lugudasi egiten nion keinuak zabetzean. Begira, lengoan lagun bataken komentatzen esan zela zer iruditu lepogoa. Eta ni gauzak geratu zaizkit argi bat lugudez maite eta zailtzen zuela. Ikarragari maite zuela. Azken momentu gata. Eta beste bat leteren urte guziak negua baina ez zela existitzen. Bai, alde horretatik oso niri gertatu zitzaidan liburu horrekin, hartu nuen atera zenean, orain dela marrute, zera. Eta nik uste dut negoela prestatuta liburu hori irakurtzeko, eta utzi nuen. Eta urtean hartu dudanean berriz, niri lete beti gustatu zait, eta kantari moduan eta poeta moduan. Baina, pixka bat, hori, zuk esaten duzu, liunegia da, eta ez dut apartatu egin duen, baina oraingoan berriz hartzean liburua izan da, zertan nabilen gazte edo tonto bat nintzen. Ikasketa bat da. Ikasketa bat da. Edo igual, ez zeunen prestatuta. Nik uste dut nien, neuen prestatuta iragotzeko. Askotan etatzen dago, eta hona da ustea momentu horietan. Bai, nik aitortzen nion, kalitatea, baina ez zegoen, momentu hori ez zegoen niretzat egina eta liburu horrentzat egina, orduen urteak pasatu behar izan dira. Hori ondo dago? Eloko guduzu, elurra ikusi dut. Elurra ikusi dut. Bai, irakurri dut. Gauza bat esango dizut. Nik ez. Elurra ikusi dut da, honek egin duen antologia. Bai, hor polemikatxoa egon zan. Bai. Eta, bera, esan ningo dizut. Karo, Xabierretek behar bada pasatu zuen denok bezala, bolada txar bat. Eta, bere poeta maitenetako bat zan Rilke, Alemaniarra. Bueno, poema batzuk plagiatu egin zituen. Plagiatu. Nik ez dakit gertatu zen, edo itzuli zituen eta hankaxoi batean zen astuta. Bueno, ez dakit bardin da. Baina, hor geratu zen, eta honek Koldo Izagirrak liburu horretan, atera zuen, horren berri eman zuen, nola zera, gora ipatuta gero, esan zuen, plagiatu egin zuela. Eta nik uste dut, gerora egin du, egun sentiaren esku izoztuak, maixu lan, marabila hori. Pentsat ezagun, bolada txar batean zegoela lete. Nik uste dut horrek persona eta poeta interesgarriagoa bihurtzen duela. Unkitu egiten. Bai, nik uste dut gure akatsak eta zenbat akats egiten ditugu denok. Horrek nik uste dut, egin beharrean mitifikatu zera, nik uste dut komplexutu eta interesgarriago bihurtzen duela egile bat. Bai, eta eskotan ez gara konturatzen. Claro. Zer garrantzitsua den hori edo handia, ez? Bai. Zer handia, eta... Bai. Bueno, bagingo diot, Xabier Leteri beste tarte bat egingo dut horretan. Eta zuri eskainiko dizut. Haue bat izango da. Txaron, igual urrian gaude, behar bada... Azagoan edo gabenuan. Nik uste dut, bai, ez azarban edo egingo dugu zera.
Edo abenduan, ja, negua urritzen ari da. Abenduan, bale. Ogela, keinu bat, egingo diogu negua eta gabonak. Oso ondo, bale. Historia ponetan. Zego bat, esaten badut, akatuko dira zu. Ez, inola ez. Bueno, baimena, bazpare, hori maten dizut, bala. Bertsolaritzan, eduzu, ezagelen. Bertsolaritzan, izan gai jartzaile 25 urtetan, baina orain erabat utzita da nago. Zendako esperientzia izan da hori. Bertsolaritza da, ni persona moduan egin nagoena, euskal hiztun moduan, ni daukadan euskararekiko atxikimendua eta interesa eta bestelakoak bertsolaritza dizortizkiot. Lagun ikaragarri honak ezagutu ditut, tokiak ezagutu ditut, persona oso interesgarriak, bertsolariak, eta bertsolaritzaren inguruan dabilen jente, baina bertsolariak batez ere, persona oso inteligenteak dira, eta oso interesgarriak, eta oso elkarrizketa gozoak eta polita dauzkazu egin, eta barregarriak. Eta niretzat izan da, nire bizitzaren zati handi bat. Baina pentsatu nuen, ja, bukatu behar zela. Bai, jarritzaileak ardura latza due. Ardura latza, bai, ikaragarria. Eta oso bakartia da lana. Bakartia da, txapelketatean adibidez ez badagoelako talde bat, ez da? Baina, plazaz plaza nik gehiago ibili naiz, txapelketetan ere ibili naiz, baina gehiago ibili naiz plazatan. Eta hor aurreko 2 egunetan edo nik hartzen dituen 2 egun edo bezperakoa eta eguna bertan. Eta zombi baten modukoan nintzen, etxean. Neukan bertso saioa buruan eta erantzuten nion jenteari, familikoei, baina nengoen gaiak pentsatzen eta hau zera eta bestea eta eta oso polita da, oso ondo dago, buruarik eta ona da, eta gero hori hartzen duzu kotxea, eta joaten zara, eta tokiak ezagutzen dituzu, baina gero bueltan behar badago izeko ordubietan iristen zara, eta batzutako gor da. Orduan, pentsatu nuen, egin dugu nahiko, gainera nik nabaritzen nuen nire barruan ja neukala gazte dago ilusio hori, orduan esan nuen, kito. Eta Gernikan izan zen nire azken edo saioa. Gernikan erabaki nuena aurreko astean edo zera, jazta, maituko, da Gernikan daukat saioa, eta antxa gurtuko naiz. Eta, oso pozik. Zetan kokatzen da, gai jatzaia, gaiak jatzeko orduan. Zertan? Zuek asuan, adibidez. Nik uste dut, gai jartzaileak egon behar dela oso adi, ardura handia da lako zuk esan duzu moduan, oso adi egon behar du, irakurtzen duen horretan, munduan gertatzen diren gauzak inguruan. Nire gustatzen zitzaidan eguneroko bizitzako kontuak baina horretarako ez da bakarrik asmatzen, auzokoak egiten duen esaten dizun zerbait edo kalean dendan ikusten duzun zerbait, eszena bat, horiek dira gero bat, modu bertsotarako moduan, abia puntu izan behar dutelako, gaiak, bertsolariak bertsotan azteko, baina hori, eguneroko bizitzako kontuak bai gustatzen zitzaidan, gustatzen zait, esateko izan da, baina gustatzen zitzaidan, iraganean, erabiltzea. Eta, asko kostatzen zitzaidan bakarkakoak jartzea adibidez, bakarkako lanak. Bai, hor izugarrizko ardura ematen diozu bertsolariari, eta, batzutan berenetik, beren iritzia eman behar dute, eta hor, batzutan kosta egiten zitzaidan. Ofiziotan gehiago disfrutatzen nuen. Pertsonaiak asmatzen, eta halakoak egiten. Erabak izan du mundu hori uztea, beste gauza batzutara dedikatu zara, horren ostean, baina itzulko zinateke. Ez, nik uste dut bertsozalea da naiz, bertsoak entzungo ditut. Batak ez duken. Hori da, baina ez, plazatara ez, nik uste dut, begira, aurrekoan eskaini zidaten bat, eta pentsatu
pentsatu nuen zela, auzoan, Bilboko auzo batean. Eta pentsatu nuen zela, aurkezpen txiki batekin, eta listo. Baina ez, gero ja, blau bertsolariko saio bat zen, eta jentea gongo za, eta hori ez, nik utzitanago, eta elitzake gainera polita, pein esan nahi eta gero utzi duzula, barriro itzultzea, eta, ez dakit. Ez, oso, gainera, bakizu, aitortuko dizut, gero eta gehiago, urteak aurrera ginala, gero eta bildur gehiago dio dela, publikoan aritzeari. Guzurra esaten zan nik. Osea, egon eta gero, egin esateko, esperientzia handia dauka, da hainbat plazatan, nik ez dakit zema plazan dituen, berreun, irureun, ez dakit. Eta halako batean konturatzen zara, gero eta bildur handiago badaukazula. Adi, bai, ez tozu tontoaren egin nahi, edo ez tozu, ez dakit. Ridikulo, ez tozu ridikulo egin, esate dozu, baina oso pozik nago egindakoarekin oso pozik eta kitxo. Igual, agina pasala lasaitasuna bilatzen du bat. Hori ere bai. Lehen, imaginatu nik lan egiten dut aste osoan, eta imaginatu gero asteburuan joaten beharra, ez dakit nora, nekea, gertatzen zitzaidan, saio batzutan, ostiral batean gaueko 10:00. Kau, ni esnatzen nintzen goizeko 7:00. Lanera egiten nuen lana, eta gero hartu kotxea, eta ez da izan hartara, begia, ikusten nuen kamerinotan edo, begia gorri, osea, nekeaz, eta zaten, eta hori gaztetan egiten duzu, baina ja, urteak aurrera, nabarituko zu, urteak aurrera egin ala, gorputzak igartzen du, eta nireak igarri zuen, eta kitxo. Baina, oso pozik nago, erabaki horrekin ere, oso pozik nago, hartu nuen erabaki horrekin. Josuren ofizioak ikusi dugu jadungara betxolateta Euskal Herria dugu ez, Euskal Filologiak, baina ofizioak alebeteko utzita afizioak edukiko dituzu ez. Nuna goirezo, begatzen bogalebe, gutxio eta. Irakurri egiten dut, esango dizut, Twitterren asko nabilela, gehiegi, Twitterren, engantzatu egiten du. Baina niri komikiak asko gustatzen zaizkit, komikiak. Nik ikusi dut zure bideo baten, baina ez daukazu ja Spidermanik hemen? Novelan. Nire lehenengo komikia Spidermanik. Bego joan ondo. Eta komikia gustatzen zait, musika gustatzen zait, irakurtzea gustatzen zait, lagunekin egotea gustatzen zait. Baina ez daukatolan soldadutxuekin eta holan egiteko eta afizio berezi kirolaria enaiz kirolaria. Lehen erretzailean nintzen, baina orain hori ere utzi dut. Hori afizio txarra zen, erretzailena. Esaten diet alabei, esarretzeko zaigula. Ez daukat, irakurtzea gustatzen zait. Irakurtzea literatura eta prensa eta holakoa. Guk jarraituko zaitugu nezugu egiten duzuna. Eskerrik asko. Eta eskertzen duzugu tartea gurekin egotea eta esango diagoago gure ikusle. Niretzat berentan plazerra izan da, Jani, eskerrik asko, konpinatzaetik. Ondo zari eta agur. Agur.